Atxaldeon eta ongi etorriak 2017ko azkeneko bilkura, ospatuko den bilkurara. Eta beti bezala gai zerrendarekin hasiko gara. Gai honekin ezer ez badago aipatzerik edo bozkatuko genduke. Aldeko botoak. Bigarrena, Ricardo Arregi, Uda Arregiren omenaldia dokumental laburra ekoizteko diru laguntza proposamena. Bai, atxaldeon. Kultura batzordean azaldu genuen bezala, aurten hasi ginean Ricardo Arregik 75 urte beteko lituzkela eta genuen alako gehigarri berezi bat, iruditzen zitzaigulako Riko Semekutxun izan da, ezagutzera emateko itzakia polita zala, eta hurrengo urtean 30 urte beteko dira Ricardo Arregi kazetaritza sarienak, eta 2019an 50 urte bere heriotzarenak. Orduan, testu inguru hori aintzat hartuta, bere anaiaren bidez, iritsi zaigu Maluta Films ekoizpenetxearen bidetik proposamen bat, ikusentzunezko bat egiteko, eta proposamena da, 2 urtetan diru laguntza osoaren herena udalak asumitzea, eta izango lirateke 5.180 euro 2018an, eta beste 5.180 2019erako. Zer ez badago aipatzeko, bozkatzera. Aldeko botoak. Bai, ekartzen dugun proposamena, udalak duen organismo autonomo bakarra da, kirol patronatua. Proposamena da, azken batean, estruktura hori udal barruan beste departamentuak, beste batzordeak ere bezala jasotzea, ez da. Proposamen hau ere, oinarrituta dago, azken batean, gaur egun patronatuak, kirol patronatuak, nahiko administratiboki gaur egun ematen dituen arazoa, bai ogasuranen aldetik, bai fakturazioaren aldek eta beste hainbeste. Patronatuak eta organismo autonomo hauek sortu ziren, konkretuki zehazki hau 83an sortu zen, momentu hartan kiroldegia berria zen, kirol taldeak osatzen ari ziren, eta azken batean bai kirol jarduerak eta bai kirol taldeek azitzen ari ziren, eta bai erraztasun bat ematen zuen momentu hartan hori guztia kudeatu ahal izateko, ezta. Gaur egun, hori ja dena osatuta dago, eta gainera, iruditzen zaigu ere patronatua, kirol patronatua edo kirola berez ez dela izan behar kirolari buruzko bakarri, baizik eta bai jarduera fisikoa ere sartuko litzateke barne. Hori guztia kudeatzeko, azken batean proposamena da, udal barruan beste estruktura bezala jasotzea. Bai mantenduko litzateke gaur egun atxaldetan egiten diera bilera hori bermatzeko bai kirol elkarteek eta bai ikastetxeek edo beste herritar elkarteek kirolan arloan eta jarduera fisikoan lan egiten duta, bermatzeko ere parte hartzea aldutenean edo interesa dutenean, ez da. Hala eskatu ziguten kirol elkarteetako ordezkaria kirol patronatuan, eta guztia azaroaren 29an hartu zen erabakia, proposatu zen bozkatzeko, momentu hartan kirol elkarteek eskatu ziguten erabakia atzeatu ahal izateko, beraiek ez zutelako izan denborarik kirol elkarteekin honetaz guztietaz hitz egiteko, eta beraien bozka azken batean ordezkaritzaren bozka da, eta erabakia
erabakia, behin betiko erabakia, edo bintzat proposamena hori bozkatzeko eraman zan abenduaren 13ko kirol patronatura gai honekin. Hori da helburua, horretan oinarritzen dugu, eta hori da bozkatzera jartzen duguna, ez da. Esan ere, herri guztietan, patronatuak, kirol patronatuak egun orain arte ezartu ditugun moduan, desagertzen ari dira, leheno aipatu ditudan gauzengatik, ez da. Esan beharra dago ere bai, boska kirol patronatuan aipatzeko ere bai, hor ordezkatuta daude ikastetxek, kirol elkartek eta alderdi politiko guztiak eta guztien aldeko iritzia jaso da hemen gaur proposatzen boskatzera ekartzen duguna. Besterik gabe. Aipamenik ez badago, bozkatzera jarriko genuke. Aldeko botoak? Proposamena aho batez onartu da. Hau gai zerrendatik kanpo utziko dugu, eta besterik gabe, aipamen baldin badago edo, adostasun osoz, utziko genuke beste plenora edo beste baterako. Ez badago besterik, kanpora geratuko litzateke, kanpoan. Hurrengoa, bosgarrena, alkatetxearen ebazpenen berri ematea. Ezerrez. Buenas tardes. Bueno, nosotros por nuestra parte sí queríamos preguntar, que nos ha sorprendido, pues que el punto cuarto de la modificación de la RPT quede fuera porque el plazo necesario entre dictamen y pleno no se correspondía. Y por qué en ese sentido el punto 3, que es la disolución del organismo, sí se ha podido traer a pleno cuando se aprobó más tarde. Gracias. Hau batez onartutako erabakia izan du da, bai kirol patronatuan eta bai plenotik pasa baino lehen ogasun batzordean hau batez hartutako erabakia da, eta horregatik ekarri du. Besterik ez badago, beste galderregu proposamena eta etorri direnak errespetua eukitzeko, zuek plenora etorri direnak errespetu bat euki behar da, eta galderan bat edo zehose aipamen bat egin nahi badezue, zuena da hitza ere bai. Bestela, urte berri onden hori, eta ondo pasa jaiak, eta Bia Santo Tomasak. Agur.